bilete meretzi. Korrika. Excuse me. Ai, dena klik batekin lortuko balitz. Klik eta Euskal Herri euskaldun bat. Klik eta gure hizkuntza eskubideak bermatuta. Klik eta euskaldunak bitan zatituko ez dituzten bideoklipetarako ideiak. Klik, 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 klik. Botoi magiko hori gastatu egingo genuke hemen, Inurrien herrian. Tipitapa datuatu genuen epeluzteko ameslariontzat utopia bat delako klika. Badakigu ez dagoela botoi magikorik. Bestela ez ginateke 21. hemen egongo. Zenbaki borobilak hausten. Munduari bira emateko adina kilometro eginda dagoeneko, eta hala ere aurrera. 21 aldiz klik. 21 aldiz klak. Tik, tak. Kili, kili. Zirt, zart. Tauk, tauk. Riki, raka. Mar, mar. Kar, kar. Tipi, tapa. 21 aldiz gu. Onomatopeiak berrasmatzen. Eta geldirik egoteko inongo asmorik gabe. Praktikatzea, euskara gure artean bizitzea, lantalan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean, herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean, zugabe, zugabe, zugabe.